zein garaizaia ikuskizunaren munduarentzat. Artista, teknikari, tramoiari eta segurtasun falta ekonomikoak estigmatizatutako lanbide honen alde borrokatu duten emakumeentzat. Baliteke, segurtasun falta iraunkor honek indartsuago bihurtu izana pandemia honek duintasunez iraun ahal izateko. Bere irudimena, egoera berri honetan, komunikatzeko modu asmatzaile, irudimentsu eta hunkigarrietan itzuli da. Hori guztia, interneti esker. Planetan bizi garenetik, oso garai urrunetatik, gizakiok historiak kontatzen ditugu. Lurrean bizi garen bitartean, antzerkiaren kultura bizirik iraungo du. Idazleen, diseinatzaileen, abeslarien, aktoreen, musikarien eta zuzendarien bultzada sortzailea ez da inoiz itoko. Eta etorkizun hurbilean, berriz ere, indarrez eta mundua ikusteko modu berri batekin garatuko da. Irrikaz nago. Antzerkiaren munduko egunaren mezua. Antzerkiko, zinemako eta telebistako aktorea den Helen Mirrenek idatzitako testua. 2021ko martxoaren 27.